bai. Orain bai? Primeran. Bueno, eskerrik asko inbeste jende etortzeagatik. Justo aurreko egunean Alexekin hau danak kudeatzen kontatu zigun jendeak uste zula hau izango zala drag show bat, sentitzen dut, ez da alan izango. Eta uste du nahiko bombo eman diogula sare sozialetan, esan ez zertara gatozen, ez, gaurkoan, bai noski dakagula live show bat, Albina Estardasen 10 mandamenduakeko azkenengo atala, baina noski ospatu nahi dugu Ulua, gure hedabide digitalaren denboraldi hasiera, eta kuskuxeatu baldin baduzu seguru topatu duzuela. Ulu Estudio, Ulu Media, Ulua, dana da berdina, dana ez berdina? Bueno, hau azaldu beharko genuke uneren batean, uste dut. Binon Ulua gure hedabide digitala da eta uste dut gure izaera beren adierazten duen partea badela. Sortzen dugulako nahi duguna, gustoko duguna eta bueno, jende jatorrakin be bai. Orduan, guazen bideo bat jartzera pixka bat ilustratzeko zer dan hain zuzen ere gure hedabidea. Beraz, Albert, nahi duzunean. ¡Ay! ¡Ah, ufa! Izki, izkirimiri, autu, txutxumutxu, zurrum. Euskera. Esperra, eso zikusten arrozaz jantzita dagoela. Beste lit! Lehertzen denean, ez da desagertzen. Aurrerantzean beraz, bidaia luzeetan amets egiteko, ez dugu zertan, laino artera joan beharrik. Pues ya está. Hauek lirateke, adibide batzuk, jada gure ibilbide hasieran mantentzen diren saioak ditugulako, eta, azkenengo hau, Joseba Sakristanekin be bai, hurrengo asteetan argitaratuko duguna. Bizirik dagoen proiektu bat da, denbora guztian hazten ari dena, eta txapau guztia emanta gero, bai, uste dut garrantzitsua dela guretzako, Uluarentzako eta hementxe gauden guztientzako, adieraztea, hau ez dela milagro bat, ez dela existitzen milagroak, lana egin behar dela, alako gauzak ateratzeko eta eragileak behar ditugula, euskal sortzaileak, euskal kultura maituten pertsonak kontsumitzen dutena, eta zuek hori zehazte. Beraz, eskerrik asko, etortzearren, hau dana betetzeak agtikan, eta txalo bero bat, Albina Estardasentzako, hain zuzer ere. Diba! ¡Ay, ama! ¡Qué nervios, maricón! Bueno, zer modu zaudete? Ondo, mila esker etortzeagatik, Ni uste nuen etzela inor etorriko, en plan aste artea txaldea, no seke, denak lanean, 3 personas. Baina bete da, lo más! Txalo bera zuentzat! Bueno, ja aurkeztu dute podcasta, Albina Estardasen 10 mandamentuak. Norbaitek ikusi du? Ni Dios. 2 pertsona, onenak. Orain ja baduzu eskuragarri leku guztietan entzun, kariño, plataforma ezberdinetan dago, eta da oso interesgarria eta gonbidatu super bereziak izan ditugu eta super divertigarri izan da, eta dena perfecto. Eta gaurkoan egingo dugu azkenekoa, eta hasi baino lehen eskerrak eman edizkizuet etortzagatik, eskerrak Uluko langile guztiei hain ongi tratatzeagatik, hain ongi ordaintzeagatik, dena perfecto, onenak zarete, txalo bero bat beraientzat. Eta baiako naiz esertzen eta kontatuko dizuet, podcastan hori, egiten duguna da, eske a ber, zeintan hitz egiten dut. Wow, konfusion. 10 mandamentuak landu ditugu podcast honetan, simplemente esan ziatelako 10 kapitulu egiteko eta nizan nuen. Lo tenemos. Ya está. Eta orduan, 10 mandamentuak berridatzi ditugu, hitz egin dugu mandamentuen inguruan, eta bukaeran berridatzi dugu. Eta gaurkoan egingo dugu azkenekoaren aurkezpena. Todo perfecto, que tengo chuleta y todo. Begira. Divino. Eta basiko gara ja, os parece?
Hau ja ari dena grabatzen edo hori hasiko gara? Ari da grabatzen dena, perfecto, venga, hasiko gara. Gaur handuko dugu 10. mandamentua. Dela, ez dituzu besteen ondasunak desiratuko. Girl. Well. Bueno, gaurkoan hitz egingo dugu orduan inbidiari buruz, inbidiaren inguruan. Zuek zarete enbidiosas? Ni mogollon. Naiz super enbidiosa gauzak diren bezala, inbidia kriston pila sentitzen dut, eta me encanta. Eta gaurkoan aldarrikatuko dugu inbidia. Baina hasiko naiz azaltzen niretzat zer den inbidia, ez? Ze inbidia da como que definitu dugu ja zerbait negatibo bezala, ez? Emozio negatibo bat bezala, en plan, como si las emociones dira negatiboak eta positiboak, en plan, es que ya el binarismo llega hasta eso, ¿no? Dena da bitarra. Emozioak ere dira onak edo txarrak, no sé que no hay ni punto medio ni nada, baino badagoetan ere ustez, inbidia, es que incluso zerbait positiboa izan daiteke, ez? Uste dut guztiok sentitzen dugula inbidia moduren batean, dagoela pixkat erlazionatuta ere, pues, justiziarekin, konparaketarekin, es que, o sea, nire ustez inbidia como que incluso ambizioa, no? Areagotzen du. Batean, como que inbidia sentitzen dugu eta como que nos mueve, no? Zerbait lortzeko eta zerbait egiteko eta no seke. Adibidez, ikusten ditugunean, jo que se, estas millonarias TikToken, beren etxean, todo perfecto. Guk zer sentitzen dugu? Ganas de matarlas. O sea, gauzak diren bezala. O sea, gu ez dugu haiek bezala izan nahi. Guk hil nahi ditugu. O sea, ze guk zer nahi dugu? Que se repartan los bienes, que se repartan las riquezas, eta denok izatea, no, komunismo, no sé qué. Ba, hori nahi dugu, ez dugu haiek bezalakoa izan nahi. Eta, uste dut, honek eraman induen pentsatzera, como que inbidia, como ambizio, no sé qué, no sé cuánto, bideratu behar dugu justiziara, justizia sozialera, no? En plan, ez dugu inbidia izan behar, pues a la vecina, dagoela igual, no sé qué, inbidia izan behar diogu, pues abiez, aberatxei, edo lo que sea. Eta, zer gertatu da Elizarekin? Pues que Elizak ikusi du zera erraminta bat justizia garatzeko eta norbanakoaren, no, pues como justiziaren idea hau garatzeko eta orduan esan du dela negatiboa, dela un pecado capital. Love it. Como la lujuria, no, en plan, loca. Eta azten gehiago benokara apuntatuta, eta la gula. En plan, la gula. O sea, pues que si jan nahi badut, jango dut, no? O sea, ya está. Es que me parece terrible, gula, no sé qué, pues, batean jan nahi dut eta hori egin nahi dut. Sin más. Uste dut ere, eta inbidiari buruz hitz egiten dugunan, que nadie habla, no? Estoy yo solo pensando, baino. Hitz egiten dugunan inbidiari buruz, jendeak asko esaten du rollo. Eske, pertsona bat kritikatzen, inbertitzen duzun denbora, erabiliko bazen beste zerbaitetan, zertan? Kirola egiten? Lan egiten? Es que no me da la gana, es que nik etxera iritsi nahi dut, eta ikusi nahi dut La Casa de los Gemelos. Ikusi nahi dut The Real Housewives, Divinity. Es que hori dena ikusi nahi dut. Eta sentitu nahi dut como gauza asko, no? Como lotxa, inbidia, pero batean sentitzen dut como aserre, como dena sentitu nahi dut, eta hortarako, pues, inbidia nire ustez, como que beharrezkoa da, no? Eta gero gainerak gogoratzen dit, como pixkat esaten denean, en plan, ez bazenuke erreko? Izango zenuke Ferrari bat, no seke? Nik ez dut erretzen, etorri naiz nire aitaren kotxean, ez daukat kotxerik, en plan, dena da gezurra, eta dena da como que bideratu negaituzte como al bien, baino el bien da etxean egotea ikusten La Casa de los Gemelos. No, en verdad no, gero kritikatzen dut, pero es que como que da dibide ona, no? Divertigarria, no seke. Eta sin más, eta bukatu nahi nuen, como hasierako sekzio hau, ze gero ja, ez du gehiago hitz egin nahi, zertarako baitugu gonbidatu super bereziak, en plan, txalo bat. Eta haiek hitz egingo digute inbidiari buruz. Baina nik esango dizuet nori diodan inbidia. Okurritu zaizkidanak, porque badaude asko eta gendut como un poco elección. Baina esan nahi dut, no seke, hau dela humorezko podcast bat, no seke. Dena ez dela egia, en plan, kontraesanak egongo direla, dena ez dugu literalki hartu behar, bale? Baina hori, nori diodan nik inbidia? A las delgadas. Osa, gauzak diren bezala, rollo body positive, dena perfecto, gorputz guztiak ongi daude, bale, eski egia da, ez? Baina gero,
Nik sentitzen dut envidia. Porque ikusten ditut, jartzen dutela el tiro bajo, dena perfecto, Cristina Aguilera, eta nik jartzen dut el tiro bajo, eta nahi duet Manolo del Bombo, en plan... Fatal. Eta hau, como que, gaizki dago, bakoitza jartzen nahi duena, porque dena perfecto, baina ni, oraindik, ez nago puntu hortan, eta inbidia sentitzen dut, total. Eta uste dut ere, como que besarkatu behar dugu ez, inbidia hau, porque uste dut zaila dela, como galtzea, eta zaila dela, como konparaketa hau, batean desagertzea, eta ja, no me comparo, no sé qué, ongi nago, izan daiteke, eta espero dugu ala izatea, baina zaila da, así que guazen besarkatzera ere, porque emozio guztiak besarkatu behar ditugu, no? Ikusi dugu del revés, denak, no? Pues ya está, no? Hori ulertu badugu, ulertu ezakegu ere, emozio guztiak besarkatu eta ulertu behar ditugula eta bizi behar ditugula. Gero ja, pues no, pues ez izatea toksikoa, no seke, lanketa bat egin behar da, evidentemente, baina bizi behar ditugula ere, cariño. Nori gehiago diot inbidia? Carmen Lomana. Ikusi duzue estampita, ze polita, irakurri du norbaitek. Onenak. Pues es que Carmen Lomana pentsatu nuen eta da, como, vale, Carmen Lomana da dibe super argia de inbidia izan dezaket zerbaiti, ez hainbeste norbaiti, ¿no? Porque ematen dit inbidia Carmen Lomana no por facha ni por rica y estas cosas, ¿no? Da como aurpegi hori, esprese hori. Nora zoaz, Carmen? A trabajar. Ez que da perfecta. Beste adibide bat. Triana Marrax. Nola ez diogu izango inbidia Triana Marraxi, no? Problemática, perdida, desquiciada. Ikusi duzu de La Casa de los Gemelos? Es que bera da la furia trans. O sea, es que bera da increíble. Orduan, pues da como, ez diot inbidia ni por loca, ni por gauzaek, baino bai por... Ze ausarta den, tio. Eta, uste dut Triana Marraxek... A ber, ongi. Ulertu zer esaten dudan, bale? Triana Marrax da oso agresiba. Eta hemen ez dugu violentzia baloratuko. Ba, es que estamos muy relajaditas, eh? Eta batzutan, como que izan gara más Triana Marrax, eta erantzun behar dugu. Eta esaten digutenean maricón, no sé qué. Pues erantzun behar dugu. Que gaude oso lasai. Que iristen del orgullo eta dirudi gaudela como, la carroza, Madrid, no sé qué. Ba, ez. Erre behar ditugu. Zakarrontziak, eta atera bargara kalera, eta no sé qué, maricón, puñetazo, no sé qué. Que gero nizu tortarako balio, jo. Nik asko esaten dut, baina gero ez nez bat ere hona hortan. Eta sin más, ba hori, hauek ziren nire adibideak, uste dut jaz duela beste adibiderik. Ah, bai, las monjas. O sea, buah, es que dira perfectak. O sea, beraiek bizi dira han, beren pastelak egiten, no sé qué. Gero gauetan ziur egiten dituztela hor, unas orgías terribles, no sé qué. Es que beraiek en plan, no, es que nik ez du sexurik egingo, claro. Gizon batekin, baina beraiek daudean, denak perfecto, denak ongi pasatzen, es que dira maravilla. Ordan batzutan da como, es que igual da etorkizuna, eh? Etxea, lana, janaria, boyerismoa. Neri me parece perfecto. Así que bueno, ya está. Hauek zen dira nire adibideak, venga, orain baitxaloa. Ongi atera zaite, ez? Ego naiz hilabeteak hau prestatzen. Ba, orain ja, gonbidatuko ditugu lagunak. Zenik denboraldi hau, badakit guztiok ikusi duzuela, ja buruz dakizuen horretorri den. Baina etorri dira denak nire lagunak, ze azkenean guai da hau lagunekin egitea beti. Eta bai, goko dira oraintxe 3 lagun, ja podcastan egon direnak, baina direla perfektas, etorriko dira beren gauzi buruz hitz egitera. Beraz, Txalo Bero bat, Jogurina Boroba, Leo Bueriberi eta Divina Komediarentzat. Eskailerak, marikon. Ah, igual zaio. Arratxaldeon. Etorri, bai. Ardoa, si nos viene perfecto, cariño. O sea. Etorri. Hola. Arratxaldeon, maitiak zer modu zaudete? Ongi. Oso ondo. Oso ondo. Dena perfecto. Horrela, elkarrizketa guztia rotatorioki egingo dugu, vale? Super dinámico. No tienes micro, corazón. No, venga, hasiko gara banan. Hasiko gara zurekin.
Bueno, Jak ez gara inoiz elkarrekin egon leku ja. batean, no? Oso, ematit ilusioa ezagutziak, azkenean. Bai, plazerra. Qué guay, soy super fan. Eva Harrington. Oh, wow. Los tres maricas Margarita Califata. Bai. Kaixo, Well. Divina Comedia naiz. Disponible en Spotify. Divina Komedia. Kaixo. Zu egon zinen hitz egiten gauaren munduari buruz, Ze nire gaizki. podcastan. Ze gaizkin, neban, ez ikusi nire kapitulu. Da, obsesionatu gaizki egin zuela. Egon nintzen aspergarri. Eta karo, nengoen galdetuko nizueke, itxusia. pero ez duzu ikusi, así que... Ja, literal, no baino saltau, edau beste jende zoragarri bat, dau albina bai, que eso compensa, baina bueno. Well, geldu zitzaizun zerbait esan gabe? Zerbait gehitu nahiko zenuke? Gauaren munduaren inguruan. Bai. Oraindik ez dut esploratu gehiago. Etorri naiz hona da badabara, eta nintzen inoiz etorria, eta hona jendia etortzen da festan. Bai. En plan, como errepide ilun horretatik, eta gero pasau como tunela, kotxiekin, eta hemen onduan dago el centro socialista, que yo esas cosas fatal. Orduan, pues bastante txundituta oraindik ere gure gaitasunarekin aurkitzeko munduko tokirik okerrenak eta han pasatzeko gure denbora libre guztia. Hau da patrozinauta por daba. Me encanta daba. Neri ere. Me encanta daba. Zeinen juerga honak bota ditudan Buah. daban. Ni ere. Edaten jinkasa Total. eta ronkola. Boa, Porque hori egiten dugu jende gazteak. total. Galderare gehiagorik? Ez pasako gara Leora. Kaixo, Leo. Kaixo, queridas. Zu egon zinen gure podcastan, bueno, nire podcastan, hitz egiten pronombrei buruz. Hitz egin genuen ez bitartasunari buruz, como dena perfecto, oso komikoa da, oso guai da gero ikusiko dugu zatiren bat, ez da como oso teorikoa, no seke, oso guai da. Zuri zerbait gelditu zitzaizun esan gabe? Nahiko gustura geratu nintzen. Osea, hasi nintzen izen ordainen inguruan hitz egiten, amaitu nintzen trama dumping egiten, batean izan zen como dena superintenso, gero ikusi nuen berriro erdi disoziatuta ondo geratu zen programan Bai. ikuste dut. Bai ez, beraz egon raiatuta ze hitz egin zigun, gauza, pertsonalei buruz, oso intimoak. Asik entzun nahi Bai, baduzue, eskoragarri karo. duzue, plataforma guztietan, gainera utzi zigun hau, ahaztu zuen. Bai, egon Bere- nintzen Albinarekin super gustura, rollo, espazio intimo batean, eta gero izan zen como, mierda, hau grabatuta geratu da. Ez dakiz zer esan dudan, gero bihalizian ikusteko, erdi disoziatuta ikusi nuen, Huella digital, Huella no sé digital. qué, dena perfecto. Eta guazen ja jogurina borobarekin. Ai, mila esker, lasai. A ver, Kaixo. jogurinaren atala da, onenetarikoa. Zaiti. Gaia... Gaia zen lapurtzeari buruz. Lapurtzari lapurtzari buruz. Ai, buruz. Mercadona. Hoi besterik ez. Mercadona eta, bueno, hainbat beste. Bai. Zuri jogurina gelditu zitzaizun zerbait esan gabe. Ez, normalean nik, beti, azten naizenean hitz egiten, zahatzen naiz humorez egiten, baina azkenean bukatzen nahi ematen kriston txapak, eta orduan, bueno, nigo batzen dut agian, gero publizitatea egiterakoan, bueno, hor divertigarri egon nintzen, baina, bueno, Bai. hori, gero gaia ere, sartzen baldin mazea, sakontzen baldin mazea, sakontzen baldin badezu, orduan, bueno, ikusten dituzu gauza txarrak, eta orduan, bueno, podcast hauetarakoen ikusten ez diela onak. Baina, bueno, bai, divertigarria egon zen, eta hori, azken finean ez dala txain txarra lapurtzea aberatzei, ozak, nahi baldin bezue, hemen Donostian asko daude, ozak, hasi ja atera eta lapurtzen. Ba, Ez que oso, gero ez dute lapurtzen hori, hori esaten dutenek, hori kanpotik datozenak lapurtzea, baizik eta bestiek bai lapurtzen dutela. Orduan, bueno, gai hori atera egin zen, orduan, begiratu eta entzun podcasta. Perfecta. Oso ongi jogurina, listo. Eta orain jagoazen gaurko gaiarekin dela inbidia. Orduan, ni galtu nahi nizuen, zeri edo nori diozuen inbidia. Eta ea nola bizi duzuen zuek. Ua, hasiko naiz ni. Venga, ba. Claro. Ba, begira, galdera hau oso sakona da bota idazun galdera hau. Eskin berda bai, Baina zorionez oso pertsona ausnarkorra eta inteligentia naiz. Orduan, oso azkar esango dizut gauza bat,
ez daude gauza asko. Ze oso ondo doakit nire bizitzan. Ez dakit Alright. somatzen den. Baina, esango nuke, envidia dizudala zeuri, Albina Stardust. Es que fácil. Zergatik. Sin más. Ba, alde batetik izugarrizko podcast arrakastatxua duzulako. Eta txisti hau eta garden preparauta por si venían 2 personas. Baina, ez da ondo geratu, baina zoragarriak soret eskerrik asko etortzegatik. Eta bigarren goz, badaukatzula aukera bat egiteko zerbait nik inoiz ezin dudana egingo. Zer? Niren eskaleguna izan. Aia. Egia da. Eta hori izan da nire irantzuna, ea probao. Bueno, ya está. Ba, bueno, zer gehiago. Era perfecto, nada. No, envidiaz Bi beterik minutu eta nago. bukatzen dugu, lasai. No, envidiaz beteta nago. Me da envidia, ematen dira txoriek egan egiten dutelako. Zer esan, todo supermoñas, no? Ja. Mate egiten envidia, ai ama, a ver, gauza gracioso bat, fianza divina, tintin, tirerin, tintin. Ematen dit, ez dozta ematen envidia jogurinak. Ez. Bat ere. Ze ba. Hombre, gaur antzeko gatoz. Gaur Ja. peluka antzeko gatoz. Bakit uste, la IA te dice cómo envejeces. Pixka bat como rollo hori. Edo hori AliExpressen eskatzen duzuna eta gertzen zaizuna. Edalako zaren bat. Eta orduan hori, ¿qué hago? ¿Te cuento un chiste? No, ya está. Bai, vale, Dena estupendo. perfecto. Mila esker ni izateagatik Ba, guazen podcast urrengo honetan. gonbiatuarekin. Ai, ama. Leo, zuk nori edo zer idioz inbidia? Vale, zenpa presioa bat batean, ez? Ez, oza, sin más. Ale batetik, kriston enbidia diot gizonei, batez ere Yes. gizon zizeteroi, kriston autoestima eta seguria daukaten hoi, oza, batzutan bizitzan munduan gauzak gaizki egiten nagoela pentsatzen dudanean, bapatean da, como, ziurrazki egongo dela munduan gizon zizetero bat, sentitzen dena super arro egiten duen guztiarekin, eta haiek ez daukate sindrome impostor, eh? Ezer. Beti esaten dute, norbaitek izan behar du sindrome del impostor, osea, ez, aldrebez, ezin dugu guztiak izan sindrome del impostor, osea, norbait izan behar da txarra gauzak egiten, eta haiek ere izaten dira txarra gauzak egiten, eta bestetik ere, nik uste dut, nepo babyei, osea, como que esnatzea naiz, goizeko bostetan adibidez, hilabete honetan bezala, eta esate dut, joder, Angelina Jolie, nik uste dut beste aur beltz bat falta zitzaiola, kolekziorako, ez dakizteatik esan duan hori, hau moztu aiteke mesedez. Inbidia diot, Angelina Jolieren seme alabei, porque ni izango banitz, behitu, Afrikatik etorrita gainera, osea, aukerak handiak ziren, ez? Eta azkenik, orain astuko zaidana, baina ez daita astuko, zuzena gaudelako. Ez, eta baita ere, pues, kristono enbidia diot, ez dakit hori, nepo baby, eta orain ez du goratzen jarri naizelako urduri, baina zuri pasako. Eske nepo babyena mundu bat da, Ze azkenean da, como que ikusten dituzu, como que dute bizitzain erresa, no seke, dituzte beren enpresak, no seke, bere exitosas, no seke, eta da, como, nik ere inbertitu barko nuke nire denbora, no? Garapen pertsonalea, no seke, eta eziko naiz nire goizteko bostetan esnatzen con una tirita, no seke, enpresa bat montatuko dut, no seke, baina kontua da, querida gezurra, porque de repente zu montatzen duzu zure enpresa, ez duzu finantziaziorik lortzen, enpresa porrota egiten du, estás peor que como habías empezado. Erritz eta porrot. Eta oranda como que no vale para nada. Baina da totalmente ez du zertarako balio como garapen pertsonala hainbeste denbora ematea, porque garapen pertsonala gizarte honetan oso zaila da. Ja, gero konturatzen zara emprendimientuaren faktoren nagusia dela zure egiten izan egotia urdinez Wikipedian. Total. Enlace klikable bat izatea. Baina, bueno, hori izan da gure enbidia. Gogoratu zara hirugarrena? Yes! Toma ya! Hori, osea, niri, osea, albinari bezala ez bat ere gustatzen lanik egitea, bale? Orduan, eskatuko dizuet, Afrikara joan ordez, donaziak egitera, aurrak apadrinatzera, pentsatu, bale? Hemen Euskal Herrian bagaudela ni bezalako gazte afrikar pobreak zuen dirua behar dutena, jazta. Oaineri. Bale, ezkeria hasiera batetan, berak esan zianean hori galdera, pentsatu nu, agian kulturalki eta
kapitalismo hor sartutan gaudenez, pentsatu nun, Bjork, nahi izugarri gustatzen zait Bjork, Kriston Emilia ematen di, berak egiten du musika, Bjork. Ni lehen esaten nuen, ni naiz Barakaldoko Bjork. Beti hori, baina geho, egon nahi siesta botatzerakoan, hori Iruñatik honea, eta pentsatu dut, bakizu zer den honena? Jubilatuei, enbidia izatea. Total. Eta gaina, nila 56 urte dauzka, daramatzat 28 urte lan egiten drag munduan, 28, eta gero ja ikusten dut, hor 60 urteak nahiko gertu, eta hori izatea jubilatua eta izatea dirua, gero pentsioa izatea nahikoena, orduan ni autonomoa naiz, dislexika, epileptika, kristomovida, travestia, ez dut lortuko, baina jubilatuei. Gora jubilatuak! Eta gora gorenduak! Iepa! Gogoratzen dut, behin, badugut WhatsApp talde bat, eta Jogurina behin jarri zigun rollo, nago amargatuta. Hitz egin dut asesorarekin eta esan ditugu barren ez dela beste 15 urte lanean, ¿qué coño voy a hacer? Eske, 28 urte lan egite eta batean, benetan, hau benetazkoa. Zenbat urte falta zaizkit? Eta ni pentsatzen, 3, 4, 15 gehiago, eta nola? Halako gauzak egiten, eske zinezkoa da. Gauza bat, ze urtetan hasi zinean? 22 urterekin. No, ze urtet, baina izango zen, 89. No, 87. Ez que nahi dotein gauza kosmiko bat, bale? Jogurina Boroa jaio zen Stonewalleko revueltaren ostean, en plan, urte berdinean. Bai. Eta Jogurina Boroa egiten hasi zinean, Albina Estardaz jaio zen. Oh. Ikusten, el horóscopo, chaval. Total. Egia da. A ber, ni jaio ziren Spice Girls, benetan, 1986an, eta batean, Bilboko mutil batek, erabakizun egitea Spice Gays, eta nintzen la del txandal. Bueno, eta orain bezala ez, baina orduan ni jaio nintzen urte horretan, eta daramatzat urteak gauzak egiten, gai azken bola bantan euskaz egiten, saiatzen behintzat, Euskaldun Berria, oso euskara traketxa, baina gauzak egiten, eta hori bai sentitzen dudala, adibidez, gaueko lana egitearena, niretzat kristona da, ez daukat adinik egoteko, hori tabernetan, nahiko berandu, eta kristonak, orduan, ikusten duzu itorkizuna, eta hori, nahi izugarri gustatuko litzaidakela, lasterrago bukatzea honekin benetan. Dirua zuk eskatzen, crowdfundinga egin eta hori, alako zerbait. Hoxe da, mila esker. Dena perfecto. Mila esker, Ale etortzagatik. Hau izan da dena. Iepa, atxera guaz. Mila esker, bai, atzera pasa. Gorde mikroa. Agur! Gorde mikroa, esan dizuet lehen, Hau entxegatu dugu, Ke pasada, No, azkarazko jo margaraz, ze ditugu beste hainbeste gonbidatu, eta orduan entzun ditugu beren erantzunak, eta orain pasako gara 10. ataleko gonbidatura. Ze lehenengo 9 ataletan gonbidatu bat izan dugu, gaurkoan enbideari buruz hitz egiteko guztiak ekarri dut, baina gonbidatu berezi bat ere ekarri dut. Euskal Herriko, nora dituko diogu, Lidia Lozano ekarri dugu gaurkoan. Gurera txalo bero bat mesedez, Alex Padillarentzat. A ber, pizten dut, 2 segundo, esan dit, dena perfecto. Atxaldeon denoi. Atxaldeon bihotza. No, nos amartzeniela Javi de Hoyos, te ya diate Javi de Hoyos, tío. No, será más Lidia Lozano, rollo gezurra. Ni nahi Lidia Lozano, bai. Bai, negar egiten duzu. Asko. Bai. Pixat Bustamante. Bai. Bustamantek negar egiten zuen ezakit. Es que igual ni oso mileniala naiz bai, eta zuendik jaio gabezon den, igual ote baten. Noiz izan ote bat? Ote bat 2001. No, jaio nintzen bai. Baina, bueno, negar egiteko, konta iguzu, nor da Alex Padilla? Me encanta galderonekin astea, ¿no? Queda como oso de entrevista de TV, ¿no? En plan, nor da Alex Padilla? Super ETV, Ez, ber, nik esan nizuke, Donostin lan iten duen saltxero bat, baina, bueno, Bilabona eta peto-petua, nahiz eta Tolosan biziten, saltxero bat. Beste gabe, saltxero bat. A ber, nire galdu naiz, Donosti, Bilabona, Tolosa, esaldia gaizki planteatzen. Un maricón viajero. Oida, un maricón viajero. Primera. Madrilen eta Bartzelonan bizi izan dana, baino, goen hemen bizi dana, eta
ba, lan serio badauka, baina maburre. Lan serio bat. Eta orduan, ba, me gusta beste gauza batzuk topatzea. A ber, eske norbaitek jarraitzen du Alespadilla Instagramen? Bai, Batzuk ez? bai. Zenbat denbora inbertitzen duzu zuk zure Instagramean? Ba, asko. Eta, oen helburua monetizatzea. Oh girl, eta nola ingo duzu hori? Ba, beira, hasi naiz la orejari esker, ja diru bat irabazi dut. Bakizu aurrekoan hasi nintzala Cristina Tarregakin konpartitu egia da. pantalla. Cristina Tarrega. Telecinco. Ana Rosa, Fatxarrosak, Wow. horrendu zizkian 200 euro. Tal cual, tarno esan, Girl. que me paga Ana Rosa paga. Ana Bideo Rosa dei paga. bat egitegatik. Bideo bat itatik. Wow. Tarno esan, gauzak ondo dijoaz. Vale. Fatxarrosak ja batzen baizkit 200 euro. Ja. La orejari buruzko tontakiri bat esateagatik. Eske gauzak esan ondo bar nizun dijoaz. que yo, te amo, baino. Ze informazio zenuen zu horren inguruan, así como exclusivo. Ba, mira, inoiz ez dut eduki olako informazio turrian, me sentia rollo, Javi Doios ba rollo, informazio bat atako da, Ikusi dut zakitze, argazki bat. tal kontu, ze, amabostean, de hecho, zuk eta biok ezagutzen duen pertsona batek, bueno, ez dut esango nor, esan zian, atxaliko lautaratako da, eta esaten nuen, osea, nizei naiz, osea, lanian nao, eta de repente, sentitzen naiz, osea, Corazoneko programa egiteko Hombre. bat, Salvameko lankidea bezala rollo hortaz hitz egiten, eta izu ba, ja dirutxo bat irabazi etorri esker. Pues honena, lehenengo dirutxoak. Lehenengo dirutxoa, ber, saretatik oso komplikatua da diru bateatzea, ez balen bada kanpaina bat edo, eta de repente esan honu, que Fatxarrosa paga, ba, zedoan nahizun irtia. No. Dije, Mediaset, único produktora fatxa horiek, que pare. Vale. Imaginatzen dut Ana Rosa, en plan, bueno, gaur ekarri behar du kolaboratzaile bat Euskal Herrikoa, como para que tenga un poco de veracidad, ¿no? En Obvio. plan, dirudi dela como cercana a Maya, entonces sabrá esta persona. Porque gaina, Euskal Herria esan un Telecinco, digo, que le dé como una urticaria bezala pizkata Ana Rosa. Y se quedó tiesona. Bai. Bueno, izan da azkeneko, baina bai, egia da, saretan denbora asko pasatzen etela. Baina eske ondo pasatzen netzako da como medicina. Hasi zinen saretan gauztasko egiten, haien artean, pues, Santiago Express, Bai, gero ere izan zara pizkat First Dates, bai. izan zara Zertan hau? denetarik, en plan rollo, Aspertuten naiz. denetarik, denetarik egiten duzu, eta azkeneko aia eman duzu pausu bat, ja pasaztara irratira, eta sortu duzu Padillaren diarilue. Bai, erabakiet, Euskal Herrian falta dela pizkat entretenimendua. Bai. Bueno, ez dukit ere egiten duzu, baina Ba, guk askotan itzen dugu, nik uste falta zaigula salseo entretenimenduzko edukiak. Un sálvame. Salvame, jendasak esatizian, salvame batin bar dezu. De hecho, hemen, kolaboratzaile posible asko daude hemen, Bai, gaur. bai, Osea, bai. euskal salvame batingo balitz, ze gaina, claro, hemen, mobidak daude, eta oso delikatua da, olako salseo programa atitia, Ja. ze, claro, nik esaten nun, eta adibidez jarriko dizuet, eta igual mobida baten sartzen naiz, baina, bueno, ja, me da igual. Ez Claro, du beste jendek ikusten hau, ez hori visto, da, osea ya que... está. Ez, no, jendasak esatizian, no genen movida, ez? Oh, okay, girl. No gen. Mhm. Karo, taldeko neska latu zuten, Bai. pisatan maia eta leiren Bai, movida, Bai. gero hain bateria, de repente hain jontegeria da, ze Ok. pasa da bateriarekin. Claro, hau jenteak esatit, investigatu ikertu hoi, digo, a ver, itxoen, delikatua da, laguna gea, tal, baina egia da, movida que onda daitezke las net, salseoa hemen egon badago. Bai, sí, mismamente con que vamos guazen ya... Hoi da, osea, Hor bai daudela salseo oazeneko guztiak, aktore asko cariño, daude da. hemendik eta hemen ere salse hori badago, iristen zaigu. Bai. Claro, de repente izan da, como jendia hasi zeitela, informazioi bialtzen, gero mobidak izan ditute, en plan, bai. aktore batzuk, kendu mesedez, jendeak idatzi, eta berni nahi zen, ezakize, tal. Hor, bueno, a ber, hori badago, baina Ja. egia da, kontsumitzen dela. Ze de repente izan da, como, ostras, nire instan, de repente, kriston arrakaz izan du, hori, sekretuen mobidak, salseo kontu horiek, eta horren, netzako, nik gustatzen frivolizatzea. Bai. Eta netzako, beti elkarrezketetan, konpartitzen duten mezu bada. Gaizki ikusia dago frivolizatzea. Bai. Eta ni me encanta. Total. Osea, Inbidia bezala. Es que me encanta, netzako da, como, janeko bizitza komplikatu bat bizitza tokatze zaigu, que si guerra, que si no sé qué, que si, que no llegamos a fin de mes, ez dakize. Joa, tontakeri batek, kentzen baigu, sikiera, 10 minutuko drama hori, baizu, gaina, drama ajenoak, deno ikustatzen zaizkigu. Total. Osa, esan nahi dut, Bai. bestia gaizki belen badago, ni baino kerro balin badago, pues la verdad es que gero ni guztua gatzen, naiz edo guztua ni joia, ez? Ba, O bai. no? Bai. Orduan, ez nahi, netzako hemen Euskal Herrin, hoi falta da, eta badago. Eta eske da, como que dago sentimendu hau, que da oso
Katolikoa. Total. De, en plan, de, ai, eski ez dut hitz egingo, ea zer esango duten, ea zer pentsatuko duten, nik ez dut nire movida bat, no? Pues galdetzen duzu, no? Oi, ez zergatik gertatu da movida, no seketan, no, ez du kontatzen. Kariño, zergatik ez? Eta Ez dut uretzen, gainera jendeak monetizatu dezake beren desgrazia. Orduan bapatean, no? Pues, no genen adibidea. Pues que venga, cariño, orai, Eider, eta que se haga un contar la verdad para seguir, eta ya está. Nere Eta kontatzea. Gaztagarako sekziora etorri, Eider. Monetizamos. Etorri, eta guazen hitzeitea ze kristo pasazan. Ze, Total. hoi badaki gustatzen. Abiez, Andoni Calvo. Ba, Andoni Calvo beste pertsonai Okay. on bada, claro, baina esan horrelako pertsonaiak baditugu. bai. Osa, eta beharrezkoak dira. Ze, azkenean, nik uste, beti biratzen duela, Espainiar kasuei buruz hitzetan du. Baina, oira, hemen, ez galako ausartzen, hemengo eta zitzeitea. Ja. Eta badaude. Zai, zuk esazu, guazen, tal, hor, aktore mundu hori. Ojo, zenbat aktorek idatzi datenei gauza kontatzen azken asteetan eta gauza horiek komentatzen. Pila bat, baina, klaro, zuta zitzeiten dezunean, hor ja kristoak daude, mobidak daude. Eta jendea hor duritzen hasten da. Eta herritzaio gustatzen. Inoiz norbait aserretu da zurekin, Bai. rollo, muy fuerte. Bai. Eta Ez dinda esan kabre, nor. bai, Sune. Ui, ja, berriro kabre. Pues no eres espero, hain azkar, no? Como bapatean, ai ama. Etorri nahi zentsure gabe. Sin gaur. lubricante, sin todo perfecto. Bai. Sune. Sune, gaina, daban, jo, eske, mobi daukin non, aurrek urtean, karo, kontatu nune gabe, sagrotegi batea junitzala, Vale. eta bea antzeola, bueno, esan nuna, irratien, bera guzion, tal, Manu Tenorio, Manu Tenorio sagrotegi baten, circo total. Horren, nasketa bat oso jebia, Bai. Olat Salvador, Manu Tenorio, eta Sune. Vale. Vale? Eta Sune zion bere mutilakin. Mhm. Tanik irratin barrengo gunen kontatu nuen, baira atzo nintzen hemen, eta Sune zion bere mutilakin, gaina oso guapua, ez dakize, bere lengusuak entzuntzun, niko izan nula Sunei buruz, eta Sunen kontzeptura torri nintzen honea, eta daban, eta santzian, zesan ezu, karo, eske, mutila, nire bizitza pribatua ez hitzein mesedez. Barrun, ni gilipollas, A ber, mikroa ongi doa? Bai, entzuten zaio? Ah, bale, barkatu. nik zein non, basan non, barkamen publikoak esatuko ezkiot Suneri. Eta barkamen publikoak eskatzeko ze okurritu zitzadan? Berriz jartzea aurreko asteko komentarioi. Hortaz, berriz jarri nun, karo, saltza, bale? Tarun, kabratu zitzaidan. Ostia, esan dizut. Ja. Nahikoa dala, ez hitziteko nitaz, eta berriro izagainea audioa jartzen. Orduan, karo, gero ja konpondu genuen, Vale. eta gauen ondo gaude, baino, bai, oza, ber, olako mobidak gertatzen dira, nik esan nion, nik esan ez irabazten zuri, oza, nik ez nekin ezintzala esan zuk mutil laguna zenukanik, baina batzutan batzuk ondo hartzen dute, beste batzuk, ba, ezen ondo. Oain ja nik uste show business hori hartu dutela. Eukot galdera bat. Eta horregatik erabaki dezu hemen berriro ere kontatzea. Bai, ze, espero dut Sune, bideo ikusten da, non da, nire kamarak momikanta eso. Hori da. Sune, bideo ikusten nahi balen bat zea, bakit gure arteko aia konpondu dala. Mesedez. Osa, maite zaitut. Maite zaitu. Eta show businessa hau ere bada. Bai. Ya está. Eta nobixua oso guapua. Ez zautzen. No, baina egia da, eta gero, eta ez dut zekin nahi nuen buruz, Sune hau ez da zurekin, baina ez nahi dut. Asko gertatzen da, como, jo que se, Aitana, no? Bapatean, queda como, no, es que nire bizitza pribatua. Ez que nik grazititena da, baina, Albin, nik grazititena, gero nik ikustetela, zenek ikusten ditu nire storiesak. Eta vale. karo, hor daude, Euskara bezari guztik, denak banan-bana, stories guztik ikusten. Eta honek esan, oza, karo, zuetaz hitzeiten balin badeu, ja drama, krisis, aserrez hauete, baino besten dramaz hitzeiten balin badeu, edo la orejaren movidas, edo ez dakizenen... Ja, orduan denak begira. Orduan de puta madre, ez? Baina, karo, zuri ikuitzen balin maizu, eta orain arte oso lasai ibili diala. Eta eske, hori izan baruntze, gainera orain arte izan da dena como oso txuria, oso naif, oso en plan, honi gustatzen zaio, hau edo, hau egindu no seke, como oso lasai. Eta alare jendea sertzea, da como... A ber, eta gero, aurrekoan, eitzeten nun pantoirekin hemen daola,
ez da nire asmoa, oza, ez da, edo, salsebaz hitzetan dut nian, edo, olako edukietaz, ez da rollo pertsona baten, oza, ez da, salvame baten nahi rollo pertsona, suntxitua, venga, hasta el poli Ja, deluxune. porque hori de gratis no hacemos. Hori gratis, ez gratis, ez zerrez. Hori beti, baina, zena jo, bestigabe da, izu. Hauritz, informazioa direz zaigu, ez da, oso delikatu balin bada, Hombre, claro. ez da komentatuko. Noski. Baina, ematen balin badu pertsona batek, bera, par batzu botatzeko, tampoco pasa nada, ez gaude ez zerriten nahi, no sé. Ja. Noizbait asmatu duzu zerbait? Rollo, zuk sortu duzu zerbait? Inoiz. Ez. Oraindik. Oraindik. Ez, oain abil, larejari buruz diru gehiago atea dezakeran pentsatzen. Lortu behar duzu argazkiren bat, Hori da, olako zerbait, ja, zer izan da. maniobra ja hortan dabe, ja Ze lanian ni de dabil. primera mano dakit, Bai, eske, igual zuk esan. ezagutzen zu pertsona bat ere, saldu zuela argazki bat, bai. rollo, ez zena ezer ikusten, baina ezer ikusten, Polikliniko. bai. Dineral, Baina pena mateit, oen ez hona izan. Ja, ja. Argazki jaso nun duela pila bat hilabete, eta esan nun, mierda. Ja. Ez, norbaitek materialen bat opatzen balen badu larejari buruz, mesedez @lescalestrik eta horrea bidali. Gero, ingo ditugu, que fatxarros apague, eta orduan 50-50. Erdi bana, hori da, dena perfecto. Bai. Ba, hau da, Lespadilla. Pertsona zoragarria. No, egia da, ez bazara. A ber, egia da, hortaz, emateu, nik Belen Estebanekin eta hauekin Hori galdetu nahi nizun. Ze gainera, nik hasik esien behar, eta, karo, junitzen Netflixeko... Mexikon, egon zinen. Eta Miamin. Eta Miamin. A ber. Bai, nik maleta egite lagundu dio Tereluri. Zu kolakauak sartu dituzu. Tereluren maleta. Hori da. Ez dakit zenbat galdetu dezakedan. Galetu, ikusi zu jazte... Ja, sin filtro, sin nada. Zer moduz dira hauek? Porque, a ver, nire iruditzen zait, lehen esan dudana, no? Que envidia, admirazio de lo que sea, ciertas cosas, no? Ikusten duzu Belen Esteban, todo perfecto, ze guai, baina gero, tiene que ser insoportable. Ba, nekin ez, nekin zoragarri. Bai, netzat, dena, a ber, karo, hauek zian, a ber, dia monstro batzuk. Okay. Telebiziboki monstro batzu dia. Netzako izan zan dena, como, asko edateute, mozkor batzu dia. Nik beste gauzik ez duen ikusi, baino atxeden momentutan edatea juten zian. Vale. Eta hon, subtramak sortzen zian edaten zuten bitartian. Hau da, makillatzera deitzen zioten Terelu bati, eta Tereluk denbora gehiago pasantzen zulako makillatzen, Belen kaberatu iten zan, eta orduan ja, hortik ja, kriston jalea montatzen zuen, ze beha etzeon, hain guapa, Terelun erruz. Eta orduan, Tereluri kulpa bat... Como si fuera culpa de Terelu. Hoi da. Baina ja horrekin ja ordubeteko grabaketa bat iten zuten. Orduan, netzako izan da, izan zen oso esperimentu guaia hori deskubritzea, behaiek gertutik bizitzea. Eta... Victor, fatal. Fatal? Fatal, zandoa. Desquiciada biba, ez. Bai. Ez dago bat ere ongi pertsona hori. Ez da ondo. De hecho, ez agertzen inon, ez? Ez. Ja no es nadie. No es nadie, ja. Ez. Eta norbaitek, osea, baudeki... Es Kiko superinteligente, flipate, no matamoros. Bueno, depende de cómo lo midas, ¿no? Asko irakurtzen du. Hombre, ya, pero irakurtzen badu, yo que sé, el libro de Franco, pues igual no... ¿No? O sea, se han ido... Te juro, flipate nula... Zer irakurtzen du? Novela juvenil, de repente. Heartstopper. Heartstopper. A ver, ez dakiz irakurtzen du, baina oso inteligente eritu zitzaidan, bai. Wow, duras declaraciones. Ja, fuertea da. Fuertea da, Bai. Eta baude norbait que como que se lleven fatal haien artean. Igual kamaren aurrean ongi, baino kamaretik atzera fatal. Nege ez, baina jebia da, nola, oza, bronkak balin badaude, bronkak realak dia, baina gero da, kamara itzaltzen da, eta hor jarraitzen dute rollo kabreauta, Bai, Oza, esan nahi dut, da como, ez da gezurra, oza, benetan, bronka bat balin badao, gero drama hori da, eta hecho mikroak ez dituzte itzaltzen, ze onena dator, beraiek usten dutenian mikroak, bideoa itzalita daola. Ja, eta grabatzen dute noiz baitezke, gero da en plan, imágenes inéditas. Hori da. Nik flipatu nun 10 egunetan, oso nik ezingo nuke beraiekin eguneroko programa batin, osea, gehiagizkoa dira. Baina oso esperientzia guai izan zen. Wow. Eta gero, pringadarekin ere honitzen. Vale. Road trip egiten. Vale.
Eta, Benetan, que fuerte. eta Nuria Rocakin, que Envidia. bueno, Juan del Val, Premio Planeta, osa, movida guztia. Wow. Ba, bera, pringada zoragarria da. Bai, ez. Iruditzen zait, gehien, hola, famatu influencer mundutik gehien maite deten pertsona da. Ni ere eta zut ezagutzen. hasi Jakin baina. Ouija bat inunta dena, oza, izan zago, boa. Eta iruditzen zait tipa bat oso inteligentea. Oso Ziur txiko bezala irakurtzen duela. Ziur. Edo gehiago, inkluso. Oso pertsona ona. Notatzen zaio, bai, maskara daukala ez, en plan, asko sufritu dula. Baino, traman, road tripen, grabatu genuen nian, supuestamente Nuria Rocarekin gaizkira eman bartzun, eta imposiblea zan pringadarekin gaizkira matea. Eta hor arazo bat eukizuten grabatzerakoan, ze ezinezkoa zan pringada ez maitatzea. Ze eda pertsona bat oso maitagarria, eta ikusten zen ume txikia bezala. Bere osotasunean ikusten zut, ez kepa, bagero da, maitagarria. Arrun, netzako bai izan dela pertsona bat, benetan bereziki sorpresa izan dena netzako. Ze polita. Woke moment. Txalo bero bat, mesedez. Oso polita, geltu zaizu. Nik ere asko maite dut, duela gutxi ikusi nuen hemen, tabakaleran, eta eske da perfecta. Ja, te pega elkarrizketa bat itea behai, eh? Ja, me encantaría, esketen egitu dut euskeraz. Hain, euskalduna naiz. Bueno, beak pixat iten du, eh? Bai. Beak pixat iten du. De hecho, asako gustatzen zaio. Behin ikusi nuen gaztea sarietan, egon ginean. Eta gero, gaztean ere audio batzuk bidali zizkigun, eta bea gustatuko litzaioke itia. Así que igual, eizu. Oi, igual, algo así doblado, ja ingo dugu zerbait. Baina, bueno, jaket demora pasatzen ari den goazen gaurko gaiarekin. Bai. Padilla dela zuk zeri edo nori diozun enbidia. Vale, kalkulatuet 5 gauzei dietela enbidia. Venga, perfecto, 7 ordu hemen. Venga, lehenengoa. Erentziak jasotzen dituzten pertsonei. Pixkan nepo, baby. Bai, baina batez da rollo, ja etxe bat ja erentzian jasotzen duzu, eta ja ez duzu hipoteka edo alokairu bat horrendu behar, eta horren ez como, ja está bizitzen daukazu, eta irabazten duzun diru, aunque seas 1000 eurista, ja zutzako da 100. Ja, da, como batean kezka hori guztia, problema hori guztia kentzea, no? Kites, un empujón, no? Un empujón, es que amorro amate. No, broma da. Baina da, como, tío, es que batean konpontzen da dena. Dena konpontzen da. Ya está, 1000 euro batzizkizuela, ba, ya está. Jornada erdia egiten ez duela, gaina, harri nao, ez dela lan egin nahi. Nik ez egin norbetik esan duen baita gaur, nik ere ez dela lan egin nahi. Hemen gaude. Hemen gaude. Bat horren da, como, jo, erentzia bat izango banu, baina etxe bat, ja, pues, esan dizu, jornada erdia, edo ez dela nik iten. Beste bada, gero, kiroldegia tola guztua gogoz guten dan jendia. Baina badago norbait. Bai. Rollo, gaina, eta konbertsazio egite, hoi me toca pecho, bihar piernas, eta horren zatet, egitan, bueno, ez da envidia uste toi, baina da, como, jendia, guztueko 7 zortzitan gimnasiora jute dana, bueno, ez dakit enbida, ni enez duztua juten. Eta horren, enbidia mateate, gogotxu juten dianak. Ja. Gero, guztiko esnatzen direnak joatera gimnasiora, son unos maltratadores. Baita. No les te bastante envidia, ze gero, beren eska eta mutilagunekin ikusi beharko genituzke, Baita. Pasada. Gero, nor gehiago. Jende guapuai. Bai. Tío, jende guapuai, eske envidia diet. Zer, azkenean da, ligatzeko superere saukate. No, denetarako, Denetarako? Lan egiteko, bizitzeko, dena perfecto. Guapoa zea, telebista programa daukazu. Baduzu. Ez daukazu talentua, baina guapoa zea. Ya está. Baina, hola da, oso nahi dut. Eta orduan, los que somos del montón, da pisa como... ¿Quién? Gu ez. Baina, tokatze egu lan gehiago itea, y me jode. Hombre, es que mira, envidia. Lola Lolita. Zer egin du Lola Lolitak? Ser guapa. Ya está. Ser guapa. Eta egiten du un bailecito así? Viral. Ya está. Eta zenbat kobratzen du, Imagínate. Zuketan nik baino askoz gehiago. Hombre, eta sala hontan gauden guztiak elkartuta baino gehiago, osea que... Azken bi gauzak, bat, nik baino oporregun gehiago dituzten pertsonei, kristonen enbidia die. Uf, hoi bai oso gaizkidan makitoi. Zenbat egun oporra dauzkeztu urtean, 27, nik 35, da, me jode asako. Egitan da, oporregunena, bai, lan gutxi gine detelako, okerren ematetena. Ja, eskenik ez dut empatizatzen zen, ez autonoma. Ja, ostia maiti ba... Ez dugu inoiz oporrik. Animo. Edo egunero, depende como lo mires, porque... Eta gero, azkena da, garbitzaile bat etxean daukateneik. Osa, dena da, orokorrean, aberatxa izatea, no? Osa, como...
Bueno, igual, bai. Pizkat, dirua. no? Ja, baina nahi nuela, como... Oso ongi Osea, egin duzu. que guai. Osea, nik akaroi diet Ja. alergia. Eta, de hecho, gaur gaizkitu naiz, atzo, etxea garbitzan honi itzalako, joe, hostia, tío. Norbetekiko banu, a ver, horrendu dezake dela, baina esatet, pixka dibitzen zait, como esklabismoa eta hori. Ja. Baina esatet, 30 euro hilian, astero, mira, me lo pago, eta jazta, ez? Total, hori ditzen dugu gimnasioa pa no ir. Hori da, hori da. Hori ala da. Garbitzaile badaukatenek etxian, oiek bai enbidia mateate. Gero Ja. ja, profesionalki ondo bale ez, egia berdin zait, baino da. Ja. Me jode. Ezi gainera da putada bat garbitzea, ze garbitzen duzu, como pasatzen duzu egun guztia garbitzen, no seke, sukaldea, no seke, eta gero batean afari egin behar duzu, Hoi da. se jodio todo. Urrengo guneko, Se jodio todo. Urrengo guneko taperra, o sea, Dena me siento zikina. loser. O sea, edo, astelentiko estirelean zaude eta, oza, larun baten goizian, tío, estoy descansado, eta, Ja. oen jarriko naiz etxia garbitzen, tío. Oza, ze loser naizen, tío, zein naiz nire bizitzakin. Pues hoi dena, horregatik inbidia diet, pertsona hoiei. Ja, oro gran aberatxei. Bai. Egia esan. Gazta, orduan, bueno, norbeitek, izu, nik bai, hemendik, norbeitek diru bat eman nahi balen badigu. Así porque si la Así paguita, porque si la ¿no? paguita extra. La paguita por ser LGBTs, pues dena perfecto. Hoi da. Zeneriz diat ematen. Zemarkarekin egingo zenuke lan? Edo, Euskalduna. zeinekin ez zenuke egingo lan? Ba, mira, fatxarrosak pagatu balen badit, Ja. mira zeinekin. Osa, Bueno, berak ez dizu ordaindu, bere produktora. Ah, bera da... Ah. Claro. Ez Claro. nekien. Ja, hori, hori onartu balin badet, Cualquier cosa. cualquier cosa. Venga, perfecto. Bueno, esan barbaridade bat dut esan. Esan. Israelgo arrotasuna. Ah, bueno, Wow. Ikusi duzue Odet negarrez Israel gustoko duelako. Ez dut ikusi. Fuertísimas declaraciones. Por cierto, planteatu nahi dut, en la Casa de los Gemelos Basque Edition. Horretan saretan jarri nun. Ja, ikusi nuen. Eta me parece, nahiara musikak jarantzunit ez dula nahi. Ah. Bai, real mezu bat iratzu ziala. Benetan. Nik uste inbarko genukela. ETBek ez du ingo inoiz. Ja, ez. Baina YouTubeen egin dezakegu. Uluk, adibez, Uluan, Ulu. no? Egon daiteke. Bikien etxea. Bilbainitar esan Boa, du. Bilbainita izango zen perfecta, Nortzuk dira los gemelos. Egia da. Bazakit. Twin Melody Bazu eta zura dira. arreba zoragarrea. Edo zuta. Edo ni. Zue bilok. Ba, super gaizki egingo genuke. Bai. Yo me voy el día uno. Ja, que también. Niri hueldu, sartzen da la falete y me cago de encima, vamos. Zer izango zan euskal falete bat. Au. Esango dugu perurena. Adibidez, no? Osea, netzako, hausartu barga, a ver, olako gauzakin deitzakegu. Animatzen zeitea. Venga, bai. Yo sei pasta, ai, joan zego grisa. Yo sei pasta banoa, todo perfecto. Egingo dugu. Pentsatuko dugu gero kasteina. Bauze proposamenik, badugu mikroa, bauze proposamenik pala Casa de los Gemelos. Basque Edition. Bikien etxera. Zuk badaukatzu bat? Ocupa Edition. Vale, Eta venga. zu lehenengoa, no? Zu presidenta, non zaude, ez dut ikusten? Ah, presidenta, dena perfecto. Ba, bega, jake bauztu nahi beste gogoa sartzeko, Esan adila. agurtuko zaitugu Oso txalo ondo. bero bat Alex Padillaren Eskerrik zat asko. mesez eta favorez, eseri horratzean, bihotza. Zoragarri egin duzu, mila esker, no esperaba menos. Eta orain bai guazen urrengo hiru gonbidatuekin hauek ere podcastan dagoeneko egon dira eta zoragarriak dira txalo bero bat Ane Lindane, Euskau Boy eta Leire Padillarentzat. Ane zu atzean, hor, oso ongi, bai. Altuera kontuengatik da, Ze humillantea, Ez, ez, atzean baina eske- altuera kontuagatik. Bai, si begira, si eskela Euskau Boy da zu bezala, cariño. Ja, jesarrita. Horregatik. Jesar, kendu buruan dara mazun hori. Bueno, Arren favorez eta no otoi. entres ahí, que es un tema delicadito. Ez mila esker, Nik hartu dut etortzagatik. mikrofono baino. Osea, Hartu, ya está, ya si zara, hartu zu. Ez que, karo, nik herpes bat daukat, beraz ja ezin dut mikrofonoa partekatu. Ah, vale. Badugu beste bat, Trukazo, lasai. Txantxa Buah. herpesarena. Esta la gente me da de la risa. Arratsalde honan Elindane zer modu zaude? Ba, ondo, primeran. Ondo. Ezin hobe, osea, nire bizitzako momenturik onenean, pikean nabil. Ikaragarri, ondo. Zu egon zinen podcastan hitz egiten buloei buruz. Bai, Eta zuk esan zenidan, erregeak etzuela bere anaia hil txikiak zirenean. baizik eta erreak 18 urte zituela, hiltzuera bere anaia txikia,
Eta gainera ez zituen soilik 18 urte, baizik eta ere berak arma bat erabiltzen bazekien, zeila bazeukan formakuntza militarra. Zoik baztenekien hau? Bai. Batzuk bai Ala, pues nik uste nuen txikitan gertatu zela, rollo, ai, cosa de niños, no sé qué. Bueno, umeak jolasten ez da. La casa de los gemelos, ¿no? Pizka. La casa de los gemelos, Bourbon Edition. Vale, oso Baina ongi. ezin dut egin. Zuri gelditu zitzaizun zerbait kontatu gabe, zerbait esan gabe podcastan? Ba, ez dut horritzen. Ah, Ez dut horritzen ez da inorez ere. Ikusi duzu kapituloa. Bai, bai. ikusi dut. Baina ez dut horritzen zer erratu zitzaidan hor tinteroan sartuta. Bai horritzen dut, iritsi nintzala, gitxilo eginda, gaur nagoen moduan, zen, bueno, berez insomnio arazo txoak ditut, baina horretzen justo egun horretan, gaur horretan, bart horretan, enroiatu nintzala tipo bategaz, eta pues, por lo que sea nuen lo handiegirik egin, eta iritsi nintzen, pues, kilikolo. Vale, osea que insomnio dena perfecto. Bai, baina insomnio guai, osa izan zen gau pasa on bat. Vale. Orain nator ordea, pues, gau pasa txar batekin, ze ez dut ondolorik egin, besterik gabe. Bala, zeste pasako dugu mikroa urrengo gonbidatura. Leire Padilla, txalde hor maitea. Zer moduz? Leire Padilla, nire laguna kriminologa. Me encanta. Beta bera da, lehen esan dugu, kriminala, kriminologa, dena perfecto. Zuek ezagutzen duzu kriminologaren bat? Ez, bai? Ba, nik bai lagun bat daukat. Ez que lo más, oza, me encanta lagun bat kriminologa izatea. Ni naiz krimenen oso fana, badakitzu ere bazarela krimenen oso fana. Oso. Lehen galditu dizutea Luigi Mangione bizirik dagoen, eskerrak oraindik bizirik dago. Ezagutzen duzu Luigi Mangione? Bai. Hot. Zuegon ziren hitz egiten krimenei buruz, oso kapitulu interesgarria ze kontatu zigun gauza asko, abiez zer den kriminologa bat, ni ez nekien, oraia ilusia egiten dit, baina onzu dia ez nekien. Baina orokorra da. Orokorra da, baina ez nekien. Baina oso guai da, oso guai da informazioa hitzen genuen krimen konkretu batzui buruz, Gypsy Rose adibidez. Ez gero hitz egin ze bere garrian ez zen gertatu, ez da guztiz krimen bat, baina Sister Hong, wow. Fuertea da, Ez que detentai dago. Baina Sister Hong jaz dago bizirik, ez? Edo bai? Nik uste bai. Kartzelan? Baina ez zioten puesto como... No, ez dakit, ez zait iritsi... Bigatuko dugu, ea bizirik dagoen Sister Hong. Baina hori, zuri gelditu zitzaizun zerbait esan gabe? A ber, egia da, gatu ginala gogo gehiokin hitzaiteko kasu gehiagotaz edo, baina nik oso guztua gatu nintzen. Venga, konte guzu, zein da zure kriminal gogokoena? Kriminal gogokoena. Jo, ez dakit, a ber... Bazara historia ez pertsona, baina historia baten fana, como krimen bat izan da... A ber, Gypsyna oso ona da. Osa, egia da, biktimizazio puntutik ere oso interesgarria dela, eta nola biktima izatetik pasazela biktimarioa izatea. Jo, oso... irakurketa potentea dauka, gaina nola bere ama, ez? Munchausen sindrome hori, bere bizitza osoa gezurra izan zen, baina mundu guztiarentzat bera zen ama maitagarria eta bar, eske historia oso potentea da, eta nik uste, oain buru etortze zaitela, nik hori esango nuke. Primeran. Ezagutzen duzu Gypsy Rose, ez? Eta ez ezagutzen, ezagutu, ja. Ba, entzun kapitulua zora aipatzen dugu eta kontatzen dugu Gypsy Roseen dena eta flop kulturan dugu kapitulu oso bat Gypsy Roseen historia osoa kontatzen, hasi que baduzu edukia. Peter Griffin eta dana. Agertzen zituen pila bat TikToken oraindik ere Peter Griffin. Te lo juro porque me muera. Eta Gypsy Rose ja ez daki zertan da bilen, alabarekin. Ama izan zan, txakurra erosizun, gero adoptatu intzula, eta ez dakitzen. Aburrida, bihurtu da Taylor Swift. Eta jazta. Eta guazten urrengo gonbidatuarekin, Euskau Boy, zer moduz maitea? Hei! Zenbat jende, zenbat kultura eragile eta... Hombre. Ke lujo. Zu izan zinen lehenengo gonbidatua, hitz egin genuen fanatismoari buruz. Bai. Bihurtu zera... Beti nire ametsa izan dela sekta bateko buru izatea. Lortu duzu? Lanean gaude. Bai, etxe bat behar dut, eta gero jarraitzaileak. Zer egin gozten nuke jarraitzaileekin? Printzipioz etxea ordaintzea. Ez duke jagorik eskatzen. Herentzia hortarako, más fácil, no? Claro.
Bueno, cariño, segun eta ze familia, ez? Gogatoz hemen, behasaindik, amezketatik, cariño, hemen. Sortu behar dugula zientziologia euskeraz, no? Eta sortu duk hemen sekta bat. Ez, aurrekoan EASO plazan batzukaten postutxo bat. Zientziologia? Eta erori nintzen, baitia, liburuak dazkate hor jarrita, eta konturatu nintzen, batean nola ikuste, eta liburuak gorriak ziren. Ordu nilako beraz polillas, batean uguz. Eta ikusi nun zela zientziologiaren liburua, eta bertan zegoen emakumeak ikusi ninduen interesatua. Eta ertuatu zitzen eta esan zian, interesatua zaude. Eta ni ez barkatu bakarrik da fanatismoa, baina interesa ez, cariño. Egin ezaket selfie bat. Gainea supererrazer hori zaiteke, ze dena hasten da, eskaintza izutek gero testa egitea, pertsonalitate testa, tani cariño, ni ezin naiz BuzzFeedeko testekin, eta batzuk test bate diazu, tani ja naiz zure listako, ja, vamos, lehenarikoa. Gainera, testa dozen goztari buruz rollo, ¿qué equipo de primera eres, Tani? Venga, vamos a hacer el test. Bai, y de repente... Ze hamburguesa zara. Hori me encanta. Esan zure saltxagokona eta esango dizut, noizilko zaren. Gainera, hau da rollo horoskopoa bezala, da ongi ateratzen bada, da en plan, egia da. Eta gaizki ateratzen bada, da en plan, hau dena da gezurra. Bai. Gainera hemen daude nire unibertsitateko kideren bat, eta badakite pasan nula lehendabiziko urte osoa testak egiten, BuzzFeeden. Eta zer moduz? Super ongi, graduada. Zertan? En la cienciología. Bai. Primera. Dena lana bilatzeko. Zuri gehiago zitzaizun zerbait esan gabe, podcastan? Fanatismoren bat, ez duen aipatu, zerbait? Ez, bakarrik ustut, lehendabiziko aldia izateko ona izan zen, ez? Etzen izan hola traumatikoa edo... Ni lehendabiziko aldian konortea galdu nuen, así que oaingoan ez da gertatu, ez? Benetan? Baitia. Non? Gaina izan zen, Lady Gagaren makillatzaile batekin, toman lane dropping. Oh my god. Eta gainozekan brotxa bat, juro konortea galdu nula. Goz naunitzen, eta zen nuna bukau dugu, adivino. Eta zer egiten zenuen zukor? Por curiosidad, eh? Zezen zutan. En plan, zer ezin zumak Lady Gagaren makillatzailearekin? Ai, jabat, zegoela munduko tokirik okerrenean, Bilboko el balcón de la Lolan. Es que el balcón de la Lola es como para desmayarse. Ruteo. Hoy bai fanatismoa, cariño. Egon zareten noiz baiten el balcón de la Lola? Eta zer moduz? Fatal. Sinisten duzu, Zu egon zara noiz baitan, Eta... Bilbotarra naiz. Ya, pero te pega cero. ¿Zergatik, ba? No sé. Bueno, a ver, un sitio lleno de viejos y calvos, pues igual te pega. Hombre, pues horregatik agian, ez da? Nesbel ligatu duzu. Nesbel ligatu duzu en el balcón de la Lola. El balcón de la Lola ea ligatu dudan. Ligatu. Uste dut ezetz. Osea, berba, baten bategaz enroiatu bai, baino etxera pertsona horregaz joatea ez. Beraz, hori ez da ligatzea. Osea, txortan espadu egiten ez da ligatzea. Ok, duras declaraciones. Hori handere, ni hor jartzen dut muga. Woke moment. Eta bai, osea, ez dakite, baino bai gertatzen dela balkon dela Lolan, nik uste dute alkola jarri beharrean metanola jartzen dutela. Zeurrengo unan jeikitzen zera kriston buruko minagaz, eta nik normalean resak izaten ditut, normaltasunez, asko edan bali madut, baino balkon dela Lolan pare bat trago hartuta, urrengo gunean itxu jeikitzen zera. Hombre, pare bat trago y el olor a popper, cariño, que dirudi hori. Popperra... urrunen ikusaintzea baino gehiago ere izan dut, eta horrengo gunea ez daukat buruko minik, así que... Bueno, vale. Baina agian da, konfunditu zarelako eta baten hartu duzu beste marikoi baiten edalontzia, eta horiek cariño dakate magia, dakate futuro... Arrotasuna, numa, kolorea, eta dena daukate. Nik ez doala alakori sartzen dena edalontzietan, hombre. Agian noizbait marikoi gaixo batek hartu dauz eure edalontzia. Eta hortik jaio ziren Bilboko marikoi guztiak, edalontzitik. Madre de maricones. Semea. Ay, Queen in the North. Dragonas. Todo perfecto. Dragonas. Bueno, zein ongi doa podcasta, venga. Ai, bai, Bueno, gaurko gaia dena oso sakona. Ya no sé ni para qué pregunto. Zeri edo nori diozue inbidia, nora hasiko da? Zuzeu, venga, ba, hasi. Txiselarri naiz, eta ja azkendanez bukatuko lehen hau, eta lehen hau jungara txiseitera. Ba, behira, nik ekarri hot nire txapa politiko bat, nola, ez? Oh my god, ez du bain beste demora, baina... Venga, txapa politikoa, venga, nahiko laburra izango da, baina, a ber. Venga. A ber.
Osea, nik uste dut inbidia izateko beste batek zuk ez duzun zerbait duela izan, osea, Eduki behar duela, bai. Zuk ikusten duzu beste batek duela zuk ez duzun zerbait, eta zuk berak baino gehiago merezi duzula, ezta? Eta nik uste dut horretan datzala zera klase kontzientzia, azken finean. Woke moment. Honi buruz behin eta berriro hitz egin izan dugu, baina klase kontzientzia aipatu gabe. Osea, azkenean, lehen aipatu duzun amorru hori, inbidia behar bada ona izan daitekela, zeo zer lortzera bultzatzen zaituelako esakitzera zakin hor, azken finean, klase kontzientzia da. Bai, bada. Osa nahi dut. Ez da inbidia. Osea, Bilbon, ezakite, jabetza pribatu, ezakitzen bat jabetza pribatu dituzten pertsona batek, ez? O banku batek. Ez da inbidia, baizik eta suntxitu nahi dut, zeberak duen hori guk guztiok izan barko genuke. Beraz, ez da inbidia baizik eta klase kontzientzia oso garrantzitsua da, eta horretarako antolatu behar gara, baina zertatzen da inbidiagaz atomizatzen gaituela. Nik uste dut nahiko individualista izan daitekela. Nik uste dut horretarako oso garrantzitsua dela jakitea. Ez da, nik neuk norbanako moduan berak duen zerbait izan behar dudala, baizik eta guk geuk kolektibo moduan aberatsek daukaten zerbait guk izan behar dugula guztiontzako. Hori ala garrantzitsuena. Ezin osegon diskurtso politiko bat bota gabe. Ez nuen espero Ane Lindana izatea mai ontako serioena. Lasai bukatu da. Orain, nori diozu inbidia? Nori, goizetan kaka ondo egiten duten putakume guzti horiek. Hijos de puta. Ez dakizue zeinen hona dan kaka egitea goizetan. Nik ez dut kakarik egiten. Idorreriak jotanago. Idorreria euskaraz estreñimiento. Oso ongi. Badezpada. Vale, osea, nik ez dut kakarik egiten. Basque moment. Euskara moment. Nik ez dut kakarik egiten, joten askomunera, ez dut kakarik egiten, eta ez dakizu zeinen txarra dan hori. Bai, badakit. Bazen bidea, cariño. Zenira, ez hija, txale la fábrica de chocolate. Hija de perra. Willy Wonka. Hija de perra, zelako inbidia. Nik, osea, ez dut kakarik egiten, baina eske ni atiros. Osea, ni estreinitzen hau, antibiotikoak ere estreinitzen hau. Pitxuak estreinitzen hau, dena estreinitzen hau. El agua con misterio ez, hori ez. Denak estreinitzen hau, urduri jartzen hauen edozein gauzak uzkia itxi egiten dit. Eta horretik ez da urteten ezebez. Eta zelako inbidia, hija de perra. Gorroto zaitut. Eta zeri gehiago, eta a las viejas ere. Las putas viejas de los cojones. Egin, osea, claro, total, bi harrile egingo dira. Bosta sola zaile dena, total esatu dute, tintatuko dutila, gore koloreaz. Berdin dit, voy a votar al PNV, berdin dit. Bi harrile egingo naiz, que se jodan ere atzetik datosenak. Ez? Joder. Behin, nire mama Carmenek esan zigun gauza bat kontatuko dizuet. Mama Carmen, bosta sola zitzen guztiaz, total bi harrile egingo zen, bekesi leopardo, hile morea, esakitzer. Eta behin Iralan, nire auzoan, bazeuden, tipo batzuk, lapur batzuk. Agertu ziren, eta batez emakume zaharrak lapurtzen zituzten, kriston kaurriak ziren, ez? Eta imagina dezakezue zer nolako komentario arrasistak egiten zituzten Iralako emakumeak, ze total zaharrak ziren, ez? Mañana nos morimos, pues komentario arrasistak egingo ditugu. Eta behin bazeuden dira mama bere lagun guztiekin, emakumeak, oso zaharrak danak, oso arrazistak, oso PNV-rak danak, PNV-ra arrazista, bueno, sinonimoak ez da. Eta haien artean berroetan, batek esan zuen, eske, fíjate. Me encanta. Fíjate, Carmen, imaginazazu, baten bat, halako baten bat atorrela, eta poltsoa lapurtzen dizula, eta lurrera botatzen zaituela, eta hor lurrean zaudela bortxatzen zaitula. Eta nera mamak, no caera esa breva. A mama baina ze, ya me gustaría a mí que me viene un chaval. A mama baina nola esan dezakezu. Eta hori nahi dut izan, emakume zahar bat, total, bosta sola zaitana, popatik hartzen. Zurea mama da Kika Loraze. Claro. Zan, ja goian bego hilegin da. Aspaldi ez. Eta hori nahi dut izan emakume zahar bat, para que me la sude todo. Eta ere bai, orain nire ama ikusten dut, nire ama ja emakume zahar bat, ez? Eta ikusten dut, eta esatu, ze bizitza erraza izan dozun, 29 urtegaz ja bazenukan etxe bizitza, bazenukan kotxea,
bazeneukan lana, bazeneukan dana, eta ni 29 urtegaz etxeak okupatzen nenbilen, orain ez daukat sosik ere, ez daukat lanik, ez daukat sebez, así que bai nire ametxetako movida da emakume zahar bat izatea, hile morea izatea, eta kaka ondo egin ahal izatea ere bai. Txalo bero bat. Por las viejas ocupas que cagan mucho. Me ha encantado woke momenta, gero putas viejas, no sé. Horrena. Leire, zuk zeri edo nori dioz inbidia? Es que ya da, gehienak ja esan dituztela. Bai, ez. Nepo baby moment, oza, los Javisen etxe aukitzeko tiki-tiki, eta nahi... Tio, da oso itxusi atxe hori. Jo, baino... Gauzak diren bezala. Etxe hori ikusi duzue? Bai. Seraka soplon, lo que quieras. Eso. Da oso itxusia. Es que los ricos tienen mal gusto. Oso Fijatu gusto zarete, gutxi, bai, oso bai. gusto txarra Pero te quiero dute. decir- Super gaizki dekoratzen dute, gaizki janzten dira. Etxea Bai. duki, eta zuk nahi dezuna Ja. egin berarekin. Osa, nik daukat txakurra handia, eta nik nahi dut jarreina handia nire txakurraren zat. Etxea berdin dit, yo quiero un casoplón. Bai, hori bai. Eta nik egiten den lana, eta, o sea, beste bat, envidia a los que tienen un, o sea, soldata mínimo on bat, esatezula, bueno, ez dut egunero edo astero iratu behar bankua ber, iriste zaiten pixua patzeko, lagunekin afaltza juteko, ez dakizte zapati, no, ya está, es que ya da como, a ver, Bai. gehiagi eskatzen nahi zea. Es que lucha de clase moment da zure aplicaciones más usadas top bostean dagoenan bankuko aplikazioa. Bai, Eta total, niri ez? gertatu zaite, Ni hola ebili naiz azkeneko hilabetetan, esaten nula más, de eso. Rollo listan izgotea, no sé qué, WhatsApp, YouTube, el txintxon, eta gero, el banco. Tal Txintxon cual. online nago biziatuta. Eta bai, Egia berak da. esan dula. Norbaitek badu txintxon online jolasten dugu. Que zuk esan Da dezula superguai. goiziana, mira, ni pasat, kakagitarena ez, baino kontuz, despertadoreana. Ni Uf. naiz horrore bat, behar ditut 11.000 despertadore, eta, osea, gorroto jot nere buruai, ze ezin naiz gai, despertadore bat entzun eta jekitzeko. Lehenengo azte entzuten inoiz. Eta jendeak iteunenen plink, eta, ja, egunakin hasi, diet inbidi bat, Ja, osea, beti esatetela, urrengo egunean jekiko naiz eta saiatengo naiz, imposible. ja. Ez que ezin net. Ez que nik ez dut ulertzen jendea esnatu eta altxatu daitekenean. Ez, Nik ez, benetan ez, ezin ez. dut, nik gomar naiz. Eta beti benetan kalkulatzen dut ordu erdi gutxienez TikToken. Claro. Gero ja altxatzeko, pero es que ez banago ordu erdi minimo TikToken, Benetan, no soy berdin. humana. Badakizu zortan jaikin nazen gaur? Zer dutan? Lauterditan. Atxaldeko lauterritan? Ez. Goizeko lauterritan. Vale. Digo, atxaldeko de puta madre. Los cojones, kriston insomnioagaz nabil, eta benetan, inbidia dizut. Momentu honetan inbidia dizut. Osea, zuk nahi guzu alarma. Gustatuko litzaideake 8 terdiak izate eta ni ondino lotan jarraitzea. Taramat hilabete terdi, lauterditan jeikitzen, eta esaten, bueno, jeikiko naiz, eta hor hasikoan ere gune, imago 5 burpiz. Jo que se. Noizbet jarri duzu alarmazuk. Bai, alarma vale. beti. Eta, alarma jotzen duenean, baina gau pasan zaudenean, bapatean, alarma jotzen dabil. Horia munduko sentsazio horik txarren. No va a pasar. Horrekin Por lo que sea. lotuta, Bai. osea, nahi kostatzen zaitena da lo hartzea. Osea, igual ez naiz goizi, osea, Eta gauean... neri ere. Bai, daramat oso bola txar bat, bai. Hoi horrore bada. Eta Leire zuri, zer Hola, kentzen dizuloa? Krimenak. Ez, osea, egia da, tesia maiatzan defendatu nuen, eta ordu arte hori nintzen, osea, oso insomnio handiakin, oso gutxi egiten nun lo, estres handia, oaino beto da makit. Txalo bero bat, bere tesiaren La tesis! Sí, zantzan hoi, Eta orain zertan zabiltza? Por curiosidad, eh? Bartzelona bizi naiz, ikerketa munduan lan egiten dut. Oh. Bai, unibertsitatean. Eta zer ikertzen duzu? Ba, oain nahi gaiten inkesta munduan... Perfecto. Bai. Lola, claro. Imaginatzen nuen rollo boa kartzelera, noa, no sé, kriminal bat ezagutzera. Ojalá, hija, ojalá. Bueno, iritsiko da. Osea, Ze esan. Ze hiltzaile elkarrizketatuko zenuke? Elkarrizketatu ditudenatikan? No, rollo, nahi duzuna munduan. Edo Euskal Herria mapatean. Euskal Herria... Nah, Jeffrey Dahmer no me mola nada. El falso Shaolin, mesedez. Bai, Oso nada. Team Bilbo hau, Badakizu nere izeko batek ezagutu zuela gaztetan, nera beha zanean bere kuadriakoa zala. Wow, osea... Bilbo oso txikia da. Bere seme alabak nire ikastora zijoaz. Ai, ama! Oh my god! A ver, baina esan edet, krimenak
primeran ikusi daiteke, eta Shaolinaren... Uste nezo barzuna, krimenak primeran daude. Vale, krimenak podcast programa. Entzan Crims Cat aluña bezala, baina Crims Euskadi Edition. Primeraren eskuragarri. Hashtag GTB moment. Baina egia da oso ondo landuta daudela eta bat da Shaolin baino. Claro, hain esatik jazue informazio hau eta izango zen marabila. Claro. Tio, egiten baduzu beste demoraldi bat, eraman gaitzazue, mesedez. Danak, Gu asmatzen dugu lo que sea. Ai, yo soy su prima. Dena perfecto. Asmatzen dugu. Beti esaten dutena, ez? Portalen ikusten gineanen, beti agur esaten zuen. Claro, maiti. Ja. Gainera da como, era una buenísima persona. Zenzoragarria. Nik ere esaten dut agur portalean. Eta, karo, okupa esan hau, beti esaten zuen agur portalean, karo, okupa bai, baina edukatua ere bai. Hombre, claro. Una cosa no quita la otra. Bai. Bukatzeko ja, ez dakit nola jarraitu. Beñat, zuk zeri edo nori diozu inbidia. Zuneri. Ojo, baina ez zun, konfrontaziorako gaitasun hori. Osea, arazo balkatzukin, eta te pillo riskia, eta zaten dut, ojo, lapadi, ojo. Ez, baina pentsatan ekan beste erantzun bat, hitz egin dugu. Zune, iritsi da gure konfrontaziorako garaia. Zune, nik edo programak ez du zer ikusirik honekin, dena perfecto. Baina horko barriak entzun dira. Ojo, baina eskupilotako petoa esaman nun, korsea, divino. Bueno, nori... Aipatu ditugu nepo behidiak, aipatu ditugu erentzia jasotzen dutenak, baina umezurtzak? En plan, ojo. Osea, umezurtzak, aita eta ama, no? Entzun. Osea, dena badakigu... Desarrolla. LGBTQ+, nortasun guztien atzetik dagoela, gurasoekiko harreman, ez? Berezi, espeziadun, toksiko batzutan bat, ez? Imagina, nire gurasoekin harreman normal bat badaukat. Ta ikusi, pentsa hilagongo balira. Oaintxo bertan eukiko nituzke bekainak txuriak, izango nintzateke DJ Madrilen, eta hongo nintzateke Los Javisen kokatarta dastatzen. Hori egia da. Bai. Eta herentzia bat izango zenuke, eske, claro. Ez, gobernua, claro, ojo, ordaindu zuen zergak. Gaina como excusa perfectua, tipo gabonetan o urtebetetzeak o lo que sea, egin behar dugu taldeko como oparia. Es que... Nire gurasoak... 5 urte nituela. Es que ez ditut kotxe bat ikusi. ¿No? Privilege! Me encanta. Besar, umezurtzik hemen. ¿Te imaginas? Rollo bien de trauma, eta gu hemen. 50-50. Zelako inbidia. Beste norbaiti edo zerbait. Ez? Listo hori zen erantzuna? Listo, bai. Txalo bero bat, mesedez. Nik hau zera ezakit nola gidatu. Errotura da, gonbiatu hauek zuk aukeratu dituzu. Claro, eta dira, baina dira bos gutxi eta bukatu argenen 8, es que soy la mejor, cariño, nena, naiz. Itxaron, zorein badugu 4 minutuko bideo bat, así que sartu ergara ja. Baina, bueno, eskerrak guztiei etortzagatik, hauek dira nire lagunak, hau da etorkizuna, hau da Euskal Herriak nahi duen gizartea, cariño, hau da. Edo gu gutxien ez, bai. Eta mila esker guztiei etortzagatik, mila esker demoraldi hontan parte hartu izanagatik, zuen erantzunengatik, zuei ere etortzagatik, txalo bat zuentzat ere, onena. Eta bukatzeko ikusiko dugu, sin más, demoraldi honen laburpentxo bat, zatitxo batzuk, pues por gogoak sartzeko ez eta ikusteko, porque dago eskuragarri plataforma guztietan, no seke da, hola bezin divertigarria, oza, etxean jarri, eta bagoazen ikustera. Mugituko zarete pixkat aruntza, hasi un poco... Ni hemen molestatzen dut, ez? No, está behar. ¡Ay, la copa! ¡Tira la copa! ¡Tira la copa!
Listo, horrekin listo, Siguiente, no es pa tanto. Bea, jitxe argiak eta sortu bideoa. Ui, bakizu dakidala gure aita euskaraz ezaten. Bai, nik ere. Osoa. Gure aita, Zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinoa. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Bargatu gure, zorra. Oin, bi pisukidea dauzkat, biat heterosexualak. Sentitzen dut. Bueno, cariño, Sentitzen dut. batekin hubo una noche, no curiosa. Baina, ¿qué? Striptease batera joan. Bai. Ze dirudienez, azkeneko aldiz ikusiko duzu zure bikotearen ez den gorputz bat. Sin más. Azkeneko aldiz. Muy sin más. Ja las cagado. Bai. Ja ez duzu beste ezer ukituko zure bizitzan. Bai. Dago modan hori, beste hiri batera joatera ridikulo egitera zeinork ez ditu ezagutzen. Jendiak dauko hainbesteko grina, ridikulo egiteko. Eske? Jarri peluka bat? Literal! Eta atera kalera? Hori egon Eske? naiz izaten. Hori da, Ez zure dut ez ulertzen. kontratau travesti bat, izan travestia zure Lit. despedidan. Bai, Bai, ze gainerako- nik jantziko zaitut olako guapa. Osa, inor ez da normala guztiz, Ez, baina, ez da ostras, gutxi ere, baina baina- person, osa, etxpetxe baten bali badago. Ja. Eta gainera, uste dut jendeak bizti nahi duela como fantasia, Bai. 3 metros sobre el cielo, Total. rollo etorriko da, Con la moto. nik konponduko dut pertsona, no sé qué. Bai. Enderen asko izena Anemiren da. Anemiren. Toma nombre de PNV-ra. Ay, no, es que lapurtzen baduzu, el empresario me la pela. Mercadona, Campora, Mercadona. Ez ez da lehenengo Mercadonaren sal, baina ez ere. Hemen igual krisi marko dugu mozketa bat, Askok esate dute erreak inbidia omen ziola bere anaiari, eta inoiz ez dugu jakingo ze hostia gertatu zen logela horretan, ze Ala, haiek ke bi fuerte. baino zeuden, baina erreak 18 urte zituen arma bat erabiltzen bazekien, eta barreta izan ere, bere aita, el rey no sé cuantitos, sartu zenean, esan zion Juan Carlosi, ¿por qué has matado a tu hermano? Zenbat ikasten dugun podcastan? Ja. Hor bazkari familiar batean zaudenean, hor txiste homofo bat aditzen duzunean, esatea, aizu, Total. ni maritxo naiz. Total. Eta uste dut gainera, hau lekuz kanpo dagoela. Woke moment. Hori ere aktivismoa. Bai, zantzerik gabe. Agertze hutsa, aktivismoa. Existentzia hutsa, bai. Ai, ama, ai, mi esker. A ver. Ay, Dios. ¿Lo pilláis? Ay, Jainkoa. A ver, Ahí tienes que cortar. Venga. Vai. ¿Ah? ¿Sí? Todo eso me cuentas. ¿Pero cuánto dura, maricón? O sea que bigarren denboraldi bat egingo dugu? Benetan? Eta orain Albinaren 10 mandamentuak sortuko ditugu. ¿Os ha gustado la llamada de Dios? Ai, noiz hori da? Ahí estamos, perfecto. Hau izan da dena, espero gustatu izana, espero ikustea lehenengo denboraldia, eta bigarren denboraldia ere, plataforma guztietan egongo da eskuragarri, mila esker guztioi, mila esker zuei, mila esker etxean ikusten ari zareten hoi, maite zaituztet, izan travestiak, izan ezbitarrak, izan bisexualak, hurrengora arte.